AHT eta klima aldaketa. Tren de alta velocidad y cambio climático, pixkat, hor kokatzeko. Lehenengo galdera, zer da klima aldaketa eta nola lotzen da AHT-arekin? Klima aldaketa, komunitate zientifikak esaten duenen arabera da, nolabait giza aktivitateengatikan guk propio sortu dugun ondorio kaltegarri bat, ez? Klima eta hori denon ez dakit nola esan, osea, denok ikusten dugula, ez? Gaur egungo beroaldiak, uholdeak, gero, osea, hori ikusten ari den gauza bat eta ez dela demostratu beharrik, ez? Eta biztan da AHT-ak hori areagotu besterik ez duela egiten, ez? Hain zuzen ere, sekulako CO2 emisio handiak eta hortaz aparte biodibertsitatea galera, ez? Gaur egun ere, orain arte erlazionatzen zen klima aldaketa negutegi efektoko gasen isurketekin, baina gaur egun komunitate zientifikak gero eta gehiago azpimarratzen du adibidez biodibertsitatearen galerak ere sortzen duela aldaketa klimatikoa. Orduan, guk zeintzu orokorrean hartzen dugu. Osea, nolabait giza aktibitate, giza jarduerak eragiten duena, ez? Eta ez bakarrik CO2 emisioak edo metano emisioak edo, baizik eta nolabait gaur egungo eredu kapitalistak sortzen duen eragin horren ondorioz sortzen dela aldaketa klimatikoa. Eta gero ere guk azpimarratzen duguna da hau ez dela bakarra. Osea, gaur egun guk kalifikatzen duguna da krisi ekosozial globala, ez? Eta krisi ekosozial global horretan bai, garrantzia duela aldaketa klimatiko, baino badire beste hainbat eragin bestea bezain kaltegarri direnak, ez? Bestea beste bioaniztasunaren galera, kutsadura kimikoa, ozonoaren kontua, fosforo eta nitrogeno zikloen gainbera, gauza asko daudela tartean, eta hoe guztiek egiten dutela edo sortzen dutela nolabait krisi ekosozial honen kontua, ez? Bai, nolabait, aipatu duen bezala, ez? Aldaketa klimatikoa egun deitzen ari diote, hori berotze globala sortzen ari duen honi, ez? Eta muturreko egoera meteorologikoak eta batez ere kausa ikusi dela giza jardueran eta bereziki giza jarduera konkretu batzuetan, ez? Nolabait gero eta ustiak eta handiagoa lortu nahian burutzen ari den jendarte eredu honetan, ez? Eta egia da, AHT-a testuinguru horretan jaiotako proiektua dela, baino gerora hau azaleratzen joan denean antza agertu da egoera horri irtenbidea emateko proiektu modura edo saldu nahi izan digute, gerora ez, nolabait tren elektrikoa izanik, isuri gutxiago edukiko lituzkela, eta orduan gazkinaren ordezko moduan, eta jakin badakigunean, arazoa bertatik sortutako proiektua dela, eta gerora ere hori hala den, saldu nahi duten bigarren esan nahi hori horrela den egin diren azterketetan, ikusi da ez dela horrela, ez? Nolabait, erantzuna eman nahi duen egoerak baino, arazoa areagotu egiten duen proiektua dela. Eta, gero ere, aipatu du karbonoaren zikloa, biodibertsitatearen galera, gero ere klima aldaketarekin lotuta sartu izan da azken aldian uraren zikloa, eta hor ere AHT-ak kalteak eragiten ditu, bai ur galeragatik, bai espazioaren okupazioagatik, artifizializazioagatik, horrek guztiak euriteetan eta horretan guztian, ez, berotzean duen eraginagatik, eta gero ere ikusten dugu nola irtenbidea teknologian bilatu nahi duten honetan, ez, adibidez, ikusten ari da nola itsasoak duen garrantzia ostean edo
eta ikusten da ere orain nola jo nahi duten itsasoa ustiatzera metalen bila eta bar, ez? Orduan ikusten dugu bueno, hemen Juliok aipatu den bezala arazoa eredua dela eta behin eta berriro bueno, eskaini nahi dituzten irtenbide magiko hauek bezala ez direla irtenbidea arazoa baizik. Bale, komentatu duzu, lehen hegazkinak eta bar, HT emisio gutxiago sortzen du auto edo hegazkinarekin alderatuz, konparatuz? Azaldu pixka bat, hori, emisio gutxiago sortzen duen edo gezurra dela edo azaldu pixka bat hori nola doan? Bueno, behar bada, zuzeneko emisioetan egia da, momentuan martxan dagoenean izan daiteke kontua da, horrelako emaitzak argitara emateko ez dute kontuan hartu, eraikitzean eta mantentzean burutu diren emisioak eta behar izan duten energia, ez? Orduan, bueno, izan daiteke izango balitz HT-ak agian hegazkinetako jende guztia aterako balu, erabilera handia edukiko balu, agian neurketa batzuetan, leku jakin batzuetan izan daiteke isuri jakin batzuekin agian berdintzea edo horrelako zerbait, ez? Baina izan daiteke oso baldintza konkretuetan eta hori eta albo batera utziz beste bere osotasunean egindako neurketak, ez? Osotasunean egiten bada neurketa HTA ez dator klima aldaketan eta ez eragiten duen kaltean, ez isurietan dakarren arazoa konpontzera. Bai, trampa bada, ez? Beti esaten dute, bai, elektrikoa den aldetik, emisio gutxiago, baina, bueno, hor trampa bada. Eta eneak ongi azaldu bezala, hor eraikuntza sortzen duen CO2 emisioak eta materialen kontsumoa eta lur artifizializazioa ez dela kontuan hartzen. Eta orduan hor trampa bat, hasierako trampa bada, ez? Eta gero hortaz aparte ere, kontuan eduki behar da, 250 kilometro, 300 kilometro orduko abiadura nolabait mantentzeak suposatzen duela energia konsumo ikaragarria, eta hori ezin dela berriztagarrietatik guztiz hartu. Orduan hor beti hor egongo dire, guk HT-en gasolindegiak esaten ditugunak, ez? Hor ziklo kombinatuko zentral termikoak eta gasa konsumitzen dutenak eta bar. Orduan, karo, hori askotan ahaztu egiten da, ez? Holako abiada bat mantentzeak suposatzen duela energia konsumo izugarria, ez? Eta hori ez da aintzat hartzen, ez? Gero ere kontuan hartu behar bada, balizko egoera HT-ak pertsonak eta garraioak edo salgaiak garraiatuko balitu eta gaur egun jakin badakigu pertsona garraiatzeko bakarrik eraikitzen dela, salgaiak gaur egunez, orduan izango litzateke biderkatzea, gero benetan asmoa balitz ordezkatzea kezka dagoelako berotze globalean edo egun dauden azpiegiturak erabiliko lirateke eta egiten dena da gainontzeko azpiegiturak gutxiago erabili, gaur egun dagoen trenbide sarea gutxi erabilia dago, bai garraio, bai salgaientzat, bai pertsonentzat. Orduan ikusten dugu benetan horrez dagoela nahia, ez? Errepideak eraikitzen jarraitzen dute, ez dira hegazkin, hegaldiak gutxitzen, orduan, bueno, ematen du helburua beste bat dela, ez? Eta zer eragin du HT-ren eraikuntza karbono aztarna globalean? Bai, Arestin komentatu duguna, ez? Eraikuntzak suposatzen du lur mugimendu itzelak eragitea, horrek suposatzen du gasolio pilo gastatzea, gero lurra artifizializazioa
ere areagotzea, gero suposatzen duena ere material eta mineralen konsumo itzela, bai arrobietan, bai zemento produzioa CO2 izugarri egoratzen du. Horre guztiak suposatzen duena da, hori ez, emisioa, negutegi efektoko gasen isurketa areagotzea, eta bar. Eta leheno komentatu duguna, ez dela bakarrik CO2 eta metano emisioak, baitere, biodiversitatea galerak, baitere biodiversitate galerak suposatzen duena da baitere aldaketa klimatikoa areagotzea. Eta hori, begibistakoa da. Tafalla edo hor bertan kanpanasen badituzue gaur obrak martxan eta ikusten duzue zenolako ebakidura den lurre eremuan, zenolako eragina duen batetik bestera pasatu ez izana, lur mugimendu artifizializazioa, materialen kontsumoa, eta bar, ez? Orduan, nik uste begibistakoa dela, ez? Bai, gainera, aipatu ere ez dute egiten, eta, apur bat pentsatuta ikusten da, ez, nolabait hiriguneak elkartzen ditu orduan, herriguneetan ez gelditzean, abiadura handiko trena hartzeko herrietatik jendea joan beharko litzateke hiriguneetara, nolabait hori guztia ez duten neurketan adibidez sartzen, bestalde ere, bultzatzen duen ereduari lotuta ere egoten da zailtzen duelako askoz ere eredu estentsiboko nekazaritza eta abeltzaintza adibidez, eredu intentsiboko ereduak bultzatzen ditu eta horiek ere lotuta daude nolabait isurketekin, orduan ikusten dugu begiratu nahi ez diren beste hainbat ondorio, ez, osotasun baten barruan. Eta azkenean hirigintzaren zerbitzuko den azpiegitura bat dela ezin da ahaztu. Adibidez, askotan aipatzen dute, lurraldearen kohesioa eta eta justu kontrakoa da. Lurraldea ez du bat ere kohesionatzen, alderantziz. Osea, jendea eta merkatalgoa eta bar, metatu egiten du hirietan, eta horrek guztia suposatzen duen energia konsumo, materialen konsumoa eta bar, eta aldi berean suntsitzen dituen lur eremu horiek azkenean despopulatu besterik ez ditu egiten, ez? Eta orduan, nolabait azpiegitura guztiak bezala, honek ere lurralde kohesioaren kontrakoa da, eta hirigintza politikaren mesedetan eraikitzen dela, horrek suposatzen duen guztiarekin. Eta AHT erakitzea eta mantentzea jasangarria alda klimaren ikuspegitik pixka bat komentatu duzue, baina gehiago nahi duzu komentatu? Ez uste dugu ez nolabait behar duguna da eguneroko beharrak asetzeko garraio eredua, eta argi dago eguneroko beharrak ez dira egunera joan bidaiatu behar izatea, ez da salgaiak ez daki munduko zein puntatik ekarri behar izatea, baizik eta gertuko ekonomia, gertuko harremanak, konexioak, eta hori dela garrantzitsua, ikusten ari da gero eta nabarmenago, eta orduan AHT-ak ez dion erantzuten. Eta nolako garraio sistema lagundu dezake benetan klima aldaketa gelditzen? Guk garraio sistema ez dugu bereizten sistema orokorretik. Osea, nolabait, garraio sistema eginda dago nolabait gizarte kapitalista hau nolabait zerbitzatzeko. Eta orduan ez dugu islatzen garraio naiz eta importantia da. Azkeneko neurketen arabera emisioak CO2 eta metano emisioen 25% inguru garraioetatik datorrez. Baina, guk esaten duguna da, ez dela nolabait
garraio hobetu behar. Osea, kontua guk orokorrean, guk pentsatzen dugu gizarte kapitalista hau suntsitzailea dela eta nolabait desegin behar dugula. Eta orduan, beste eredu sozial bat sustatu. Eta eredu sozial horretan ja ikusiko zen ze beharrak izango ziren garraioa aldetik, ez? Baina, bueno, orain Eneak esan duen bezala, osea, bistan da guztiz demasakeria dela gaur egun garraio sistema honetan adibidez mugitzen diren merkatalgo kontuak, merkantziak eta bar, eta gero pertsona beraien nolabait mugimenduak, osea, hori bistan da orain udan gaudela, oporrak edozein munduko edozein bazterretara mugitzen gara, inungo kritikari gabe, autokritikari gabe, gero eguneroko joan etorriak ja normalizatua dago Iruñako den bat Donostira lanera joatea edo Bilbora edo Gasteiza zer esanik ez hiri handietan, Barcelona, Madrid, Paris, osea, hor mugimendu ikaragarriak ordun. Hori guztiz nolabait kritikatu ez baian jarri eta beste jendarte eremu bat sortatu behar dugu. Bitartean, biztan da, praktika osasungarriak badirela ere. Betian ikan, garraio sistema publikoa, tren konbentzionala, ja gaur egun martxan dagoena, eta bizikleta, oinezkoen kontua, baina horiek dire praktika osasungarriak nolabait. Baina norberarenak izan ditezkenak, baina pentsatzen dugu harago joan behar dugula eta sistema bera aldatu behar dugula eta ez bakarri garraioa, osea, partzelatu eta hola baizik. Eta sistema guztia aldatu eta gero egokituko genuke aldaketa horietara, bai garraioa, bai osasungintza, bai hezkuntza, baina nolabait aldatu beharko ginukena izango zen, hori ez, aldaketa orokor bat, osea, nolabait sistemaren aldaketa, ez. Bale, zer egin beharko litzateke garraioaren sektorean karbono emisioak murrizteko? Bueno, agian berak aipatu den moduan, ez? Lehenbizi kolokan ipini ea zenbat behar dugun bidaiatzea, hori hasteko, ez? Ea zeintzuk diren beharrak, zer ematen digun zoriontasuna, ongizatea, zer ezakit bizi garen sistema honetan edo ekosistema honen barruan harmonia, ez? Gainontzeko bizidunekin ere bai, eta horri lotuta hori zenbat garraio barko genukeen eta gero ikusiz zein litzatekeen egokiena, zein kolektiboki partekatu daitekeena, zein gutxien kutsatzen duena, baina beti ere aztertuta hori zein zentzu duen eta zer den bilatzen duguna. Azpiegitura handien eragina ekologian eta ekosistemetan eta biodibertsitatean. Lehenengo galdera, zer da ekosistema bat eta nola eragin diete azpiegitura handiek? Bueno, niretzako, ezakite behar bada oso lan azalpen, ezakit traperoa edo ezakit pixkat, nola litzateke ekosistema bat, bizitza ahalbidetzen duen sare bat, harremanetan dagoen sare bat, labait. Eta azpiegitura handiek zein eragin duten, azpiegitura handiak azkenean helburu jakin bati begira eraikitakoak dira, materiala metatzeko helburuz eraikitako azpiegitura batzuk, eta orduan txertatzen dira, inongo begirunerik gabe, beste hainbat eta hainbat gizakiren bizitokian, eta orduan, horrera egiten dute normalean kaltea, eta beste bizitzeko behar dituzten, eta guk geuk ez, behar ditugun bizi sistemako hainbat elementuren kaltea eta gabezia orduan arazo bat izan ohi dira, bai.
Eta nolako kaltea eragin dezake edo ekar dezake ahatxetek fauna eta florarentzat? Ze kalte motak? Bai, bueno, nolabait guk leno komentatu duguna, ez, ekosistemarendako kaltegarria da, ez, eta orduan bai landarek eta bai animaliek, zomorrok, mikroorganismoak eta hori, ez, ekosistema horien parte dira, ez, eta orduan ekosistema kaltetzen badugu, banako horiek ere kaltetuak suertatzen dira, ez? Guk ikusten duguna da orokortasunean, ez? Eta Eneak esan duen bezalaxe, egia da nolabait gu parte garen sistema hau sareetan oinarrituta dagoela, ez? Eta gu bizidun garen aldetik, ekosistema honen parte gara, baino nagusitzen ari gara eta azkenian guri bizitza eman digun ekosistema kaltetzen eta suntsitzen ari gara, ez? Eta orduan, eta gehien bat hori, ez? Sistema kapitalista behar ditulako azpiegitura suntsigarri hauek eta gero eta handiago, eta hori da nolabait kapitalismoaren patu beltz hori, ez? Osea, nolabait muga biofisikoak ez dituela kontuan hartzen, eta nahi duena da, hori, ez? Muga horiek gainditu, eta gaur egun gainera, ikusten ari gara, milioidun hauen paranoiak ze punturaino iristen ari diren, ez? Osea, nolabait, lur planeta gaindituta bezala konsideratzen dute, eta orain espazioaren konkistara joaten nahi di, ez? Martitzera, beste planetetara, eta helburuak dire, xedeak dira, mineralak handik ekartzea, eta bar. Orduan, pensatzen dugu nolabait, tren baten bezala, seguritate galga nolabait sakatu behar dugula, eta nolabait frenatu, pentsatu zer egiten ari garen, eta benetan horregatikan bere garaian HT gelditu elkarlana sortu zenean, planteatu zen debate orokor bat, debate sozial bat, ez bakarrik garraioen inguruan baizik, eta nolabait eztabaida soziala, ze nolako jendarte mota sortu nahi dugun, eta nolabait konturatzea, nolabait neurriz kanpoko hazkundea hartu dugula, eta hori galgatu, frenatu, eta egin behar dugula, eta gelditu nolabait pentsatzeko, ez? Eta hori da guk jendarteari proposatzen duguna, ez? Zergatik da garrantzitsua biodibertsitatea babestea eta zaintzea? Bueno, ikusten ari da, ez? Gaur egun gertatzen ari da, hainbat espezieren galerarekin espero ez ziren ondorioak, eta ikusten ari da zein balio handia duen, sare horretan parte hartzen duten kide guztien presentziak, ez? Bai kopuru handitan daudenak edo zein txikitan, handiak direnak, txikiak direnak, ez? Azkenean bakoitzaren ekarpenaren garrantzia eta hori mantendu beharra, eta horren, ez dakit nolabait, ispilu ere izan alda, bioaniztasun horren mantentzean eta zaintzean herriek, landa eremuko herritarrek izan duten, jokatu duten ardura, ez, nolabait, eta hiri handien ereduak ere, bere eragingo luke, ez, galera hori. Bai, askotan hitz egiten dugu modu orokorrean, globalean, igual ulertezina, nahiko ulertezina, baina nik, kasu zehatz bat aipatuko nuke, adibidez, erleen desagertzearekin, ez, gertatzen ari da, ez, Estatu Batuetan, ez dute erlerik, eta orduan polinizatu behar dituzte, kontuan eduki behar da, erleen papera edo beste insektoen papera zein den, ez, nolabait polinizatzea,
lore guztiak, eta ordun guk jaten ditugun frutu guzti horiek dira, nolabait erleen lanaren ondorioz. Bueno, ja estatu batuetan ari direia polinizatzen hegazkinez. Lortzen dituzte polena, polen modu artifizialean, gero botatzen dituzte polen horiek nolabait polinizatzeko frutalak, frutarbolak eta bueno, hori da, eta ona iristen ari da ja hori, ez? Eta orduan, iristen ari gara nolabait, pentsaezinak duela urte pilo, pentsaezinak ziren eszenatokitara, ez? Eta gainera hori tekno-optimistek direnek, nolabait pentsatzen dute beti zientziak izango dula nolabait arazo horri buelta emateko edo nolabait modu bat, ez? Eta orain avionetak diren bezala, gero asmatuko dute ez dakiz zer, eta baino hori guztiz, nolabait gauza naturalak modu artifizialen bidez irtenbide ematia gure ustez da hori, ez? Gaur egungo sistemaren hori benetan metafora bat, ez? Nolabait gauza naturalak nola soluzionatu modu artifizial batian, ez? Eta hori da. Etengabean hortan ari gara, etengabean, eta bueno, guztiz ez dakit nola esan, baina nahiko erridikulua, ez? Nik ikusten ditudanean avionetak polinizatzen, bueno, hau akabera da, ez? Bueno, eta bioaniztasuna gainera ere bada nolabait bizitzak duen modu bat biziraupena bilatzeko, ez? Azkenean aukera anitzak sortzen ditu, bezakit, baldintzak aldakorrak diren inguruneetan, eta bueno, horrek egiten du aldaketak sortzen joatea, aberastasuna bera ere sortzea, ez? Eta ikusten dugu nola horrelako eredu globalizatuek uniformetasuna eta pobrezia zentzu guztietan, ez? Ez bakarrik materialean dakartela, eta izango litzatekela guztiz, bioaniztasuna den aberastasun horren aurkakoa, ez? Eta zer neurri murriz dezake kalte hauek? Nola aurre egin dezakegu? Bueno, Arestin esan dugun bezalaxe, guk ez dugu formula magikorik. Pentsatzen dugu nolabait sistema... Gainera ez da olako sistema... irtenbide errezeko kontua ez da. Guk ikusten duguna da sistema errotik aldatu behar dela. Nola aldatu, hori da beste afera bat, ez? Baina sistema bera da nolabait gaixo dagoena eta ja metastasis izateraino ja heltzen ari gara, ez? Ja pentsatzen du, ni personalki pentsatzen du jendarte hau gaixo, erabat gaixo eta metastatikoa dela, ez? Eta orduan, momentu baten iristen da nola diagnostikatzen duenean pertsona bati minbizi edo benetan, benetako aldaketa bat egiteko gai garen edo bestela gure akabera hor dago. Zantzuak argi eta garbi dira, orduan. Bi aukera izan ditezke. Pertsona bati minbizia diagnostikatzen diotenean, batzuk esatu dute, bueno, ja, hemen ez dago ez ere eginik, eta hor konpon Mari Anton, mozkortuko naiz, drogatuko naiz, eta hor konpon Mari Anton. Eta igual beste pertsona batzuk, ikusten dute, beste filosofia badute, eta pentsatzute, ez, hemen aldaketa bat igual iristiteke, baldin eta hartzen baldin baditut ohitura, igual ez du funtzionatzen, baina akaso ongibidean jartzen du, ez? Eta orduan, ni benetan pentsatzen dut, momentu hori iritsi dela, eta arazo horri heldu behar digula. Ez badugu
gure ez ekosistema, baizik eta ja, nolabait gizateriaren etorkizuna ez badugu ez baian ikusi nahi edo amildeitik bera ikusi nahi, ez? Bai, bueno, pixka bat ere, ez dakit behar bada, instituzioen aldetik egin beharko luketen lehenengo gauzetakoa da benetako informazioa eman, ez? Urtetan ari dira gezurrekin, propagandarekin, bai HTA-ren berari buruz, ez? Zer den, zer esan nahi duen, ze ondorio ikarriko dituen, eta baita momentu honetan zein den egoera, bai inguru giro aldetik, ekonomia aldetik, eta bar, ez? Orduan, informazio gardenarekin, gero ere ireki beharko lituzkete parte hartzeko eremuak, ez? Herritarrek parte hartzeko, horretaz hausnartzeko, gero ere egin ditzakete gauza asko, ez? Respetatu beharko lituzkete ere herrien iritziak, ez? Azkenean direla kaltetu zuzenak, pasatzen direla gainetik, egiteko asko dago, eta gero norbanako moduan, bueno, aipatu den moduan, ez? Jarrera ezberdinak hartu daitezke, egin daiteke antolatzen diren gauzetan parte hartu, nolabait, ezakit, norberaren bizitzan aldaketak eragin edo antolatzera pasa, ez? Antolaketan eragitera pasa ere, ez? Orduan, bueno, egiteko asko, nahi beste. Zer ibilbide egingo du HTek Nafarroan? Bueno, herriberatik, ez? Etorriko da, Tuteratik eta joanen da Sakanaraino, nola bai. Eta ibilbidea 200 kilometro ingurukoa da, eneak esan bezala Zaragozatik letorke, eta Zaragoza, Tutera, Castejon, gero Tafalla, Iruña herria, eta gero ja hortik Sakan aldera. Osea, osotara dire 200 kilometro, gaur egun obrak Castejon eta Kanpanasen arteko zatian, besterik ez daude, 75 kilometroko zati hortan, 40 kilometro eginda daude bakarrik azpiegitura, azpiegitura deitzen duguna, gero gain estruktura oraindikan egiteke dago, baina bueno, nolabait jendeak, entzuleak edo ikusleak ulertzeko oraindikan inbertsioaren ehuneko bakarrik 8-10 bat egina dago Nafarroan. Pixkot ikusteko zenolako oraindikan asko falta dela, ze hori ere pertzepzio hori badago, jendeak pentsatzen dulako, bai hau egina dago eta ez dago zer egiterik, eta ez, guk esaten duguna, hau hasi besterik ez dela, eta pentsatzen dugu, hori ez, oraindikan garaiz gaudela gelditzeko, eta hori, eta beraiek segituz erritmo horretan kostatuko zitzaiela 100 urtetik goiti hau guztia egitea, ez? Eta zer iritzi daude Nafarroko HT-eri buruz herritarren artean? Bueno, ematen du denetarik dagoela, ez? Nik uste dut kaltea zuzenean bizi dutenen artean, orduan hartzen direla askoz gehiago zer dakarren, ez? Gertatzen dena da etxipena ere gailentzen dela batzutan, horrela hain aurreratuta dagoenean, eta gero, bai, egia da, hiriguneetan gero eta jende gehiago kontzentratzen ari da, eta batzutan hiriguneetan saltzen da abantaila modura, eta badago alde batetik abantaila ikusten dion jendea, oporretara joateko, eta beste ondoriorik ikusten ez dionez alde dagoena, baina askotan aurkitzen dugu uste baino jende gehiago dela aurka dagoena ere, benetan gogoeta egiten duena, eta jarraitzen duena gaia eta konturatzen dena dituen ondorio larri ez, eta benetan adarra jotzen ari digutela nolabait.
Zer helburu dute Aralarko zuzendakete? Bueno, HT gelditu Nafarroak parte hartzen du estope zundaketak ekimenean, eta orduan, bueno, guk gure iritzi emango dugu nolabait gure taldetik, HT gelditutik, eta baita ere stop zundaketa ekimenaren parte garen aldetik, ez? Orduan, guk ez du bakarrik kontemplatzen Aralarko zundaketa, baizik eta dagoen egitasmo orokor, zundaketa egitasmo orokorraren inguruan, ez? Guretzat berdin da Aralar, Sakanan edo azken finean da helburu bera dute. Zundaketen helburua da nolabait aztertzea geologikoki zenolako geruzak dauden, ura dagoen, eta bar, azterketa geotekniko bat egiteko, eta orduan, aitzaki hori baliatuz, hori ez, ari dira nolabait esanaz, zundaketa horien bidez aztertuko dutela, edo aukeratuko dutela, edo Aralarko bidea, legia Ezkio itsasoarekin lotzeko, edo Gasteiztik lotzeko Euskal Y-arekin, ez? Osea, nolabait, ari da orain eta ikamika desente dago politikarien eta teknikarien artean nola lotu, nola Euskal Y-a eta Nafarroko korridoria, ez? Orduan hori da, zundaketek kanpaina nolabait galdera horri erantzuten dio, ez? Eta orduan guk planteatzen duguna da, ez ustea zundaketak hauek egitea, bueno, azkeneko komunikatuan esan dugun bezalaxe, gaurko zundaketak biharko suntxiketa direlako, ez? Eta azken finean, aztertzen ari dira. Guretzat berdin da Aralartik Ezkiorekin lotzea edo Gasteiztik lotzea, ez? Guretzat suntxipena bera da, arrazoi gabekeria bera da, gastu inungo arrazoi gabekoa da, eta bar, ez? Eta orduan, gu ari gara, nolabait, bai udalei, bai bertakoi, banakoei eta hola, nolabait, insistitzen, oposizioa agertu behar dutela, ezin dietela baimenik eman, eta hortarako badugu protokolo bat, nolabait, ez? Ikusten denean obrak sartzen direnean, nolabait, jendartea bisatzeko, opositoreek mobilizatzeko, eta nolabait erantzuna aktibatzeko, ez? Hori da gutxi gora bera. Bai, eta bueno, horrekin lotuta eta aurreko galderarekin lotuta, ea zein den jendartearen iritzia eta hori, ikusten dugu ere, Sakana nolabait indargune moduan, urtetan ibili da, ara moduan HT-ari ezezkoa ematen, eta bueno, ikusten dugu, nola borondate horren gainetik, pasa nahi duten gobernuek interes orokorraren izenean, eta hori, orduan hor ere duen garrantzia aurka egiteko indargune moduan, Eta nolako eragina izan dezake 300 metroko zundaketek Aralarko sistema karstikoan eta akuiferoetan? Bueno, ikusten dugu hori, sistema karstikoan nolabait azkenean daudena da kobazulo eta hainbat, horrela urak biltzen dituzten hainbat gune, eta orduan hor zuloak egitea beste adibide batzutan ikusi den moduan,
HTaren obretan edo bestelako gauzekin gerta daitekena da oso errez apurtzea, ez? Leze edo gune horiek eta ur galera handiak eta ikusten da ere edateko uraren edo ur gezaren balioa gero eta handiagoa dela mundu mailan eta hemen adibidez hori horren galera ekar lezake, ez? Adibidez. Bai, gehien bat hori nik azpimarratuko nuke egia Eneak esandakoa, ez? Osea, nolabait uraren garrantzia, ze garrantzia duen gaur egungo bizimoduan, ez? Eta gero eta kutsatuago dagoena gainera orain sustraikateatako komunikatuetan eta agertzen da, nolabait Nafarroako uraren kalitatea gero eta kaskarragoa dela gehien bat nitratoen kutsadurangatik, ez? Nekazaritza eta abeltzantza eredu industrialengatik, ez? Orduan, karo, Aralar, Handia, Urbasa, horiek dira gure nolabait etorkizunaren ur garbiak. Eta, karo, hor Aralar suntsitzea da sekulako astakeria, eta gainera ikusita zenolako ondorioak izan dituen HTaren airikuntzak hainbat tokitan, benetan hori lotxamangarria eta ezingo genuken utzi hori zulatzea. Aralar bezalako mendizerra bat ezin da zulatu. Eta hori ikusi dugu gainera, Euskal Igrekoan bakarrik Gipuzkoako tartean 30 iturri eta akuifero hondatu direla, toki batzuetan, baserri batzuetan ur zisternaekin hornitzen dire gaur egun, gero zer esanik ez estatu espainiarrean, adibidez Asturias eta Leonen arteko zeran 30 kilometroko tunel bat egin zuten eta sekulako akuiferatan sekulako triskantza sortatu ziren, Leongo baserritarrak eta nekazari gelditu ziren uri gabe, ur guzia joaten da ubide, osea, nolabait ubide involuntarioak sortarazi dituzte, ez? Eta Abdelazizen hor Malaga aldean ere gauza bera, ez? Gainera, Abdelaziz da arabieraz da 1000 iturriko ibarra. Eta gaur egun, gainera duela gutxi izan dute sententzia bat, nolabait, izan dire 30 piko urte, ibar guztia, 2000 lagun bizi diren ibar batean ur zisternekin hornituak izan dira. Eta orain adifek ja eten egin du hori, eta orduan beraiek hasi beharko dute beraien beste ur iturriak bilatzen edo beste hornikuntza bat bilatzen. Osea, hau guztia gero eta ura, gero eta errekurso eskasago eta ur garbia gero eta errekurso nolabait larri, osea, nolabait puntu larri batera iritsitakoa, ez? Eta benetan ezin diogu hau utzi, ez? Ez Aralar, baino ez da ere sakanan barna Gasteiza bideratzen, ez? Zergatik inbertitzen da inbeste diru HT bezalako proiektuetan? Oinarrizko tren zerbitzuak gainberean daudenean. Bueno, ikusten dugu horrelako azpiegiturak eta azkenean direla negozio burbuilak, ez? Etxe bizitza izan zena bezala edo momentu honetan energia berriztagarriak, ez? Garraio azkenean dira negozioa egiteko aitzakiak eta nolabait diru publikoaren bidez, enpresa pribatuak eta pertsona jakin batzuk aberasten joateko modua. Orduan,
Negozio paroak dira, ikusten dugu ere, betiko enpresa handien artean banatzen duten negozioa, nola dauden langileak zein baldintzatan, eta, azkenean, hori ez, horregatik batez ere sustatzen dituzte horrelakoak, gero, bagian ere elite bati behin eraikitzea lortzen badute, bagian momentu jakin batean elite bati bere bidai luzeak egiteko ondo etorriko zaio, baina bien bitartean diru publiko mordoa xahutzen da, ez? Adibidez, momentu honetan Nafarroan dauden, obretan dauden zatiak, dira Next Generation funtsak, beste gauza batzutarako agian bideratu beharrekoak, baina bideratzen direnak horrelako proiektuetara, ez? Eta ez daztu bihar, Estatu Espainiarrean eraikuntza enpresen lobia oso poteretsua dela, ez? Eta nolabait, bai PP-rekin, bai PSOE-rekin, nolabait akordioak egiteko gai direnak, eta gainera, Franco hilez geroztik, ikusten da bilakaera, ez? Bai PSOE-rekin, bai PP-rekin, negozio itzelak egin izan dituztela, gaina orain Santos Cerdanen kasua nahiko pilpilian dago, hor ikusten da, benetan, akziona agertu da, baina, berdin da, ACS, Dragados y Construcciones, FCC, horiek dira lobby oso poteretsua, eta nolabait, gobernuen politikak aldarazten dituztenak, ez? Eta horiek dire benetan nagusitzen direnak, poterea dutenak, ez parlamentuak, ez gobernuak, eta horiek benetan dira estatu baten politika mugitzen dutenak. Eta horien apostua da hori, ez? Obra publikoak, gainera, beraie jakitun izanik, beti etekinak aterako dituztela, zen naiz eta, gertatu da, Kastillan eta hori gertatu dire autobia batzuk defizitarioak izan direla, ez daize, baina azkenean badakite, beraie jakin badakite, naiz eta defizitarioak izan, azkenean, nolabait, diru publikoak, sustatu inen dituela, beraiek sortutako kalte horiek. Osea, nolabait, diruz kubrituko dituztela kalte horiek, ez? Eta ordu, negozio borobila, negozio nolabait esku publikoetatikan negozio pribatutara, eta horiek dira benetan jaunda jabe. Eta zer esan nahi duzu HT antiekologikoa, antiekonomikoa eta antisoziala dela esatean? Ez duela onurarik ekartzen jendarte orokorrarentzat, ez inguru giroarentzat, ez ekonomia mailan, ez jendarteari egiten dion ekarpenean, ez? Aurrera bide moduan, jendea orokorrean hobeki egoteko, eta hori ez, nolabait, kaltea ekartzen duela hainbat eta hainbat alorretan, hori da nolabait esan nahi duguna. Eta zer iritsi duzue gobernuek informazio ezkutatzeko edo gutxiesteko duen joerari buruz? Betidan ikan izan da olako izkutukeri bat, ez? HT-ren inguruan. Eta gogoratu besterik ez da inbiar, adibidez nola hasi zituzten lanak izkutuka, hor Euskal Grekoan horatzen dut, hor Lukon hasi zirenian eta hola, egun batetik bestera ez ere esan gabe, hemen Nafarroan ere gauza bera, gero kaltetutako, zuzenki kaltetutako jendea baita baserritarrak ere, ez diete inungo abisurik, kuartarazpenik egin, guk askotan planoak eta hasiera batean planoak ez ziren ikusgai, joan behar ginen bulegotara, beti izan da oso proiektu izkutua, inoiz ez dute argi eta jokatu. Zintzoki ez dute jokatu. Ez zuzenkiko altetuekin, ez jendartearekin, ez beraiei jakitun direlako, hau astakeria dela, eta
mantenezina dela, eta negozio pilo oso zikina daudela tarteko, eta benetan, kartak hor maien gainean jarriko balituzte, benetan, edo eztabaida publiko bat sustatuko balute, benetan, hau pikutara joango zitzaien, baina horregatik mantendu izan dute beti ilunkeria hau, ez? Bai, bueno, behar ez da hemen esateko ezakit, baina, bueno, interesgarria izan daiteke kaltetutako eremuetan joatea jendeari galdetzera, orain nola ikusten duen, edo, bai, gauza bat da aurretik esaten dutena, eta gero beste bat, herritarrek aurkitu dutena, ez, eta lehen aipatu den moduen baserritarrei adibidez ez zieten esan, adibidez, uste dut Tolosaldeko baserri batzuk ura gabe gelditu zirela, ura hartu beharrean daudela, ezakit ez, eta ematen dute direla, txikikeriak jende kopuru txikiari eragiten diotelako, baina ez da inolaz ere txikikeria, ez, eta nik ezakit hitz egin nahiko luketen edo ez, etxipenagatik edo, baina interesgarria litzateke ez gauza bat da saltzen dutena eta bestea gero aurkitzen dutena, bai, hirietan ere bai, adibidez bordelen edo, Bai, eta horren froga gisa hor dugu Kanpanasetik haratago Olkoz eta Ibar nolabait Garinoain, Barasoain inguru horietan alkatek eta duela gutxi pasaren urtean egin zuten prentsaurreko bat eta protestak eta bar, zeren, karo, proiektu ofizialean bazetozen hainbat eremu izan beharko zirela nolabait tunelak egiteko material pilo ateratzen dute eta material horiek hondakindegietan kokatzen dute eta hondakindegi horiek izan ditezke edo behin betikoak edo behin-behinekoak. Hauei benetan gezurra esan zieten, bai, hauek behin-behinekoak izango direta, eta gero proiektu definitiboa iritsi, eta joder, lurrik honenak behin betiko hondakindegi bihurtuta. Eta orduan, karo, duela gutxi, ene sindikatu, nekazal sindikatua eta abeltzantza sindikatuak protesta egin du. Esanaz, lurrik kaltegarrinak hemen Nafarroko erdialdean edo, suntsitzen ari direla, hektareaka eta hektareaka, ez bakarri proiektu berean, baizik eta aipatzen ari garen hondakindegi horietan zeren, karo, inguruetan, zenbat eta tunel luzeago eta orduan material gehiago atera behar dute eta material horiek nun baiten kokatu behar dute eta justu kokatzen dute lurre emankorrenetan, ez? Eta hori lotxamangarria. Eta hori salatu izan dute hemengo erdialdeko alkatek eta hori, ez? Azkenean hori, ez? Gezurretan oinarritzen dire olako proiektuak aurrera seitzeko, ez? Eta gero, honekin lotuta hori zaiela interesatzen ere antolatzen diren udalerrietan jendearen iritzia jasotzeko eta aurkakoa baldin bada hori saiatzen dira saiesten, ez? Gehiagotan gertatu da galdeketak egin nahi izan dituztenean herritarren artean edo ze iritzi dagoen jasotzeko, debekuak iritsi dira edo inhabilitazioak edo benetan ez zaie ez informazioa ez da prozesu gardenak bultzatzea interesatzen, ez? Eta azkenik, zer urrats emango dituzue hurrengo hilabeteetan zundaketak gelditzeko eta aralar babesteko? Stop zundaketa ekimene partetikan ari gara aztertzen, zeren azken berria izan da Santano da garraio idazkari nagusiak estatu mailan, Irungo alkate izandako urtetan eta hola, eta bere deklarazioen arabera badirudi oso aurreratuta dituztela hainbat izapide zundaketa berehala egiteko. Orduan, hor nolabait larrialdi egoera baten aurrean egon gaitezke. Eta, datorren astean eta pensatzen ari gara biltzea, eta seguraski, datozen asteetan, seguraski protokolo aktibatu behar dugu. Badugu protokolo bat,
zeinak esaten du, ikusita makina susmagarri bat edo gure pistetatik barna edo zuloak egiten edo, hots egin behar dela, bai bertako udalari eta baitare gure ekimenaren telefono batera, ez? Orduan guk aktibatuko genuke larrialdi egoera eta saiatuko ginen, hori, ez? Oztopatzen edo indargabetzen saiakera hori, datozen saiakera hori. Iragarrita dagoen bezala, 6 zundaketa nolabait nahiko aurreratuta izan ditzaketela Gipuzkoa aldean, eta bat Nafarroan. Guk Nafarrokoa sumatzen dugu lakuntzakoa izan ditekela, ja duela hilabete batzuk ja aurkeztu zutelako baimeneskea eta hola, eta orduan hor nahiko egoera, larrian gaude. Edozein momentutan izan ditezkelako ja ja saiakera batzuk izan dire, galerazi izan ditugu, bai udalek eta bai herri ekimenen bidez, baina datozenak ikusiko dugu nola gelditzen dugun. Bai, orain arte udalek ez dute baimenik eman, eta egin izan dutena da baimen eskaerak atzeratu ahal izan duten guztian, eta agertu direnetan hori udalaren baimena zegoelako atzera bota ahal izan dute, baina ja denbora bat daramate hori frankismo garaitik datorren lege batean oinarrituta, legez egin ditzaketela esanez, orduan ez dakigu orain Santanoren hitzak, ez, aipatu duen bezala hortik heldu diren edo zer, eta egindako beste urratsetako bat izan da, orain arte egon gara talde batzuk antolatzen nolabait zundaketen aurka, eta saiatu ginen pasaden urtetik pixka bat sare hori zabaltzen, ez? Herrimu atxeteren aurka egon daiteken herri mugimendu osoarekin edo kideekin, ez? Zabaltzen, protokolo horretan oinarrituta erantzun ahal izateko, eta ikusiko da ea zer. Zein diren haien hurrengo urratsak eta zer egin dezakegun. Eta bukatzeko nahi duzu komentatu zertxo bat gehiago, edo horrela ongi? Bale, besterik gabe, animatu eta ikusi ez dela bakarrik zundaketan larritasuna. Nik kokatuko nuke egoera orokorraren larritasunaren aurrean antolatu eta aktibatu behar dugula, ze ez bakarrik gure bizimodua, gu azkenian hil egingo gara, goizala berandu, baina azkenian planetaren bizikortasuna nolabait kolokan dagoela, eta gehien gazte jendea eta hola nolabait, gazte zein zar aktibatu behar dugula, eta gure etorkizuna bermatzeko, eta benetan sistema nolabait kapitalista kriminal hau benetan suntsitzen dugun, eta garapen suntsigarri hau gelditzen dugun, eta beste motatako bizitza sortzeko gai garen, eta aktibatu nolabait lurraren defentsan, desobedientzian, eta edozein talde, edozein ekimenetan, eta aurrera, hori da gure ez dugu besterik. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.